Zuk adibidez lesio potentiak euki dituzu? Zer dituzu parre? Azkeneko txapelketan lesionatu nintzen. Eta joan nintzen txapelketa egitera lesionatuta. Bai. Larun batean neukan txapelketa, eta aste arte hortan belaunak zidan krak. Kontxila, eta moldatu zinean, edo zenolatea zinean aurrea? Alante, hombre. Bai, Alante, bai. Eta irabazi nuen. Benetan? Bai, eta orain joan bar naiz operatxera. Bai, eta gomendik etxe operatu, guen operatu inbertzea? Bai. Katxiz, Bai. Baina, oie. Eta zin dezu, belauna esan dezu? Bai, belauna. Zer dakazu, ligamentuak edo... Ligamentuak eta zorri bai daukat, ja, duela asko operatu zidanten hortatik. Horein daukat, ligamentuak eta tendoiak uste dut. Bai, baina alde honetakoa, kanpoko aldekoa. Osa da, pizka bat komplexua. Eta nola jarraitzen dezu entrenatzen da horre urra ematen? Obar, pues Baskarionarekin... Indartxu egoten, esaten duen belaunak eta ondo goteko indartxu balen bazkazu giharrak azkenian eusten dizula, ez da? Nire kuadrizesa oso ondia da, oso gogorra da, oso indartxua orduan, tira millas. Baina, gero gertatzen den horrekin. Zergatiari naiz gehiagi kaina ematen kuadrizesari, eta orduan gero, eman beharko diot mimo batzuk. Katxila, Mar, baina hori de neurrian inbiar da. Ez da batzutan gehiekire bai, gero azkenian gelditze zeanien eta pixkati hartze zeanien, errenka, zigozea, ez da? Baina, bueno, nire... Karnakon gusto... Hori da. Eta nire gorputza badaki aurrera joan behar daela. Orduan, el pobreciko, pues, mantien.